batean, ezaldean, bueno, hiru osasunek istilu bat izan zuten. Barcelonako mitxantxoren Torrentes bizitatzera joan ziren, hemendik, lasartzetik, eta bueno, bidean istripu izan zuten. Bueno, hasteko, haiek komentatuko digute nola, nola zerbitzatu zen, nola, nola hemendik atera, eta gertatu dago. Bueno, lehenko lan batean, gabean eta ginean hemendik anortu gitzakarik ikuntortan, Manolo, ustiretan, Eta hemen dira segilean ja euriari, gio, eska, txera baten nintzi dut ezburra, gio behar kaskadarra, eta, oza, zeon errari da oso, oso bat, gaski. Bueno, burro esan joko ginean, gaski baino, ondo, bueno, ondo, ondo ez, joko ginean, zai, eskabe egin gabe, baina ia burro espasaren dunean, asizean ortsak izela, o zeu zer bat zioa, eta kotxea, ea, gauza agarrarra egiten. Bueno, pasata, ez da ikerri, kiki bat bada, uste dizena bada ez da izan, baina bat uste bada, goi oso zentralago zenbat. Eta kotxe egintzian, barri dobra oso harraro bat zertik juntzan, rainak zuen, oza, guardat rainak zuen, eta gaurretik, aurretik guetan antzian, nagarrik jo zuen, eta hain bitu ginean. Arduin dut zela kotxeak egin du, kotxeak aski, gu, aurrena behiratu dugu ondala daudela, eta, bueno, kotxean dutu dugu, ez egit asteaz zeanean, uste duen ekarri dute, ez egin behiz gu, baina guk, ja, bidaia, izkurratu dugu, mutxele bizita, hor, da nik uste dut egin da horrea, ez da nintzen mozkeru iztripua, horako bidua egin da uste bidaxeak ez dola, nik uste dut, zori zerrez, ez da nintzen mozkeru iztripua. Horretik zan dut, zera, ibir dala, presoak aldana etxeak garri, o aldan gertu dena. Eta, hauek aurrean, Lasarte horiako Euskal Herria bildu eta baita ere Lasarte horiako udal gobernuak adierazpen bat egin nahi du. Istripu bat gehiago ez, Euskal preso politikoak herrira.